eta gaurkoan be, politika kontuak izango doguz berbagai, PS Euskadiko Eskerrako idazkari nagusia eta lehendakari gaia, Eneko Anduesa, egunon. Eixo, egunon. Ondo etorri, zer moduz? Eskerrik asko, ondo primeran. Gaur, Martitzena eta Mairu esan dugu, aratuzteetan be, egun potoloa, aratuzteak zeuri guztetan jatzuz? Bai, pilo bat askotan gure lanagatxik ezin dugu, ba bueno, mozorrotu, baina aukeri eukiko dugu urrengo aste buruan umiekin zeozerriteko, hemen Bizkaian oituria dakazue aratoztia eta gero be, aratozte gehiago eukiteko, eta hori beti aprobetxoin bia da. Bueno, Gipuzko arrabe aratuzteetan be, aituak sarie. Bai, oso, gainera, ba bueno, leku batzuetan aratozte oso politxak dagoaz, Eibarren adibidez, baina baita be, Tolosan eta Azpeitin. Azpeitikoak, ba, bueno, bertan bera gelditzu dira, ba, bueno, gertatuta. Eta, bueno, hemendik nire gaitzespenik, ba, zintzoena eta gogorrena, ez da, alako gauzak ezin leikez gertatu inungo momentutan, inungo lekuetan, ez da, eta, bueno, hori aldarrikatu egin behar dugu, denon lana izan behar dela, ba, bueno, biolentzia matxistaren aurka danak batera joan behar garela. Azpeitia aitatzen zabiz, baina lentsago albiztegi nagusian, Gasteiz, Tutera, Lesaka, Iruña beha aitatu doguz, Ego Euskal Herrian, pasagan aztegoienean, 10 eraso emakumezkoen kontra, batzuk sexu erasoak, beste batzuk urruntze agindua ez beteteagaitik, kontua da, zifrak gero eta larriagoak dirala. Bai, bat bakarra izan dabe, larri za izango litzateke, eta larregi izango litzateke, ez da, baina hainbeste izan da, netako oso kezkagarri xa da, ez da. Gainera gai hau, askotan ikusten dugu helduen gaia dalata uste dut, hezkuntza aldetik geroz eta gehiago egiteke dakagula, eta gure umiei eta gure eskoletan, ba, gai honen inguruan, txoserreitia be badao, ez da, eta gu, adibidez, ba, ornen inguruan gure programan, ba, usabat sartu behar dugu, ba, honen inguruan geroz eta, ba, hezkuntzak sexual gehiago sartzeko, batez be, txikitatik gauza, edo, gai honen inguruan hezkuntza hobe bat emoteko. Hauteskundetara begira pareuko gara, naiz eta ondino karren, hauteskundetarako data zehatzik ez egon, inkestek alderri sozialisteari bi hiru legebiltzarkide gehiago emoten deutzez, 10-tik 12-ra 13-ra pasako litzateke Euskadiko alderri sozialistea, igoera honen arrazoia zeure eretxian zein izan leiteke? Ba bueno, gauza bat argi dago, inkesta guztiak alderri sozialistari gorakada ematen dio, eta hori albiste oso positiboa da, oso ona da, batez be inkestetan importantiena tendentzia da, eta gure tendentzia inkesta guztixetan gorakada eukitia da, ez da, eta hori pozgarrixa da, batez be nik uste dut hori gure lanaren inguruan, ba bueno, jendiak ona, ohartu egin dela, gure lana lan zintzoa eta lan ona dela, eta batez be azkenengo legealdia hontan hainbeste gauza pasata gure emaitzak oso onak izan dira, ez da, lehenengo pandemia, gero Ukrainiako gerraren osteko, ba bueno, gauza guztiak, eta, ba, bueno, gure lana hor dago, enplegu arloan, garraio arloan, etxe bizitza arloan, eta baita ere turismoa eta, bueno, ma, merkataritza eta ostalaritza arloan ere lan oso nahin dugu, ez da? Ta gainera, egonkortasuna emon diegu erakunde guztixei, ez da? Alderdi sozialista, alderdi oso serioa da, eta, bueno, Euskadi mailan egonkortasuna emotia egoera hontan nik uste jendeak begi honez ikusi duela, eta, bueno, hor dago, ba, bueno, ba, tendentzi hori ea mantentzen da, nik esperantza guztixa dakat, ez mantentzia baizik eta goraka itia. Boskak, botoak, nondik etorriko jatzu ez ala uste dozu? Ba, nik uste talde guztixetatik, ez da? Geroz eta jendia, geroz eta ba, fidelitate gitxiago dauka, lehen, ba, gure nagusisek beti ba, alderdi batetara boskatzen basuten, ba, momentu oro alderdi horri boska ematen zioten, ez da, hori aldatu inda, kultura politikoa guztiz aldatu inda, eta abidia daukagu, ez da, azkenengo hauteskunde generaletan, uztailean, egin ziren hauteskundeetan, alderdi sozialista Euskadin irabazi zuen, ez da, eta hor,
leku guztietatik hartu genituan bozkak, batez ere gure, ba bueno, ba gure diskurtsoa, gure mezua oso argia zelako, ezta? Eta bueno, ba argitasun hori eta gure mezua eta gure programa, ba bueno, jendea ontzat hartzen dago, ezta? Eta momentu hortan, hontan, ba bueno, ba akaso alderdi guztietatik hartuko ditu bozkak eta hori pozgarria da batez be alderdi sozialista, ba transversalitate hori, ba erakusten duelako. Urrengo Eusko Jaurlaritzan gaur egungo formulea errepikatuko balitz, alderdi sozialistak jarleku gehiago atarata hauteskundeetan sailburu gehiago euki beharko leuke zala uste dozu, ordezkaritza zabalagoa izan beharko leuke PSEek? Bueno, gauza bat argi dago, ezta? Geroz eta garrantzitsuagoak gera, ba egonkortasuna emoteko eta gehiengoak lortzeko eta horrek ba pisu gehiago eukiteko aukeria emoten dozku, ezta? Eta hori hor dago eta gure emaitza gorakada ba konfirmatzen bada eta gure pisua geroz eta hundiagoa baldin bada eta gure eskainoak gero eta garrantzitsuagoak baldin badira ba gehiengo hori lortzeko ba logikoki gure pisua handitu beharko litzateke, ezta? Ba eta harata gehiago uste dut oso positiboa izango litzateke guk ondo kudeatzen degulako eta ontxe bertan kudeaketa on hori ba oso beharrezkoa dela ba Euskadiko etorkizun hobiago bat izateko. Orduan ba bueno, nik oso ondo ikusiko nuke ba pisu gehiago ukitia gobernu hortan eta uste dut euskalduna be ba begi honez ikusiko luketela ba hori ba pisu gehiago edukitia eta beste gauza batzuk ere edo gauza gehiago kudeatzeko aukeria edukitia. Aurrekoan irratikate baten emondako alkarrizketan esan zendun turismo, garraio, etxebizitza eta enplegu kontuetan Jaurlaritza nahiko fin ibili dela, alkarrizketa honetan be ontxe esan duzu eta aurrekoan gaineratu zendun beste sail batzutan eskas ibili dela Jaurlaritza bera, eskas zeintzuk sailetan eta segaitik? Bueno, nik uste dut Euskadin jende guztia ikusten dabela, ba, gai edo arlo batzuetan erronkak isugarriak ditugula aurretik, ez da? Eta beste erabateko politika iteko aukeria be badakagula, ez da? Eta, bueno, nik uste dut agerian dagoela, adibidez, osasun sailean, ba, gauzak hobetu leikezela, ertzaintzan ere gauzako betu leikezelaz, hezkuntza mailan ere gauzako betu leikezelaz, ba, gure ikasleen emaitzak ikusitza, ba, bueno, hor, arlo hoietan, uste dut, margena dakagula, ba emaitzak hobetzeko, ez da, eta ditugun zerbitzu publikoak indartzeko eta hobetzeko. Baina horretarako politika eraldatzaileak martxan jarri behar dira, eta gure programan, ba, bueno, argi eta garbi daukagu, beste erabateko politikak ere egin leikezelaz, batez be guk, bai, Espainia mailan, eta bai, beste erakundeetan hori martxan jarri degulako, eta uste dut, Euskadik ere, ba, historikoki, eukidaben, ba, posizio, lidergoko posizio hori, ba, berreskuratzen aukeria be badaukala, baina horretarako baita be beste lidergoak ere behar badira, ezta? Da bueno, gu prest gaude erronka hori hartzeko eta erronka horren inguruan ba gure politikak martxan jartzeko baita be. Zerga bilketea nabarmen handitu da, atzoko barria da, hiru foru aldundiek 2022an baino 1000 milioi euro gehiago batu dabe, 2022an baino 106,3 gehiago hain zuzen be, aurreikusitakoa baino gehiago. Euskadik behar dauzen inbertsio publikoetan zein da zeure eretxian lehentasun nagusia? Bueno, dudarik gabe, osasun sailean hor inbertsio gehiago behar dela eta politika eraldatzaileak martxan jarri behar direla, ezta? Ez da gauza puntual edo koiuntural bateko gauzia, baizik eta gauza sistemikoa, ezta? Gure osasun sistema ba aldatu inber dugu eta beste erabateko politikak ere ba sartu inber dira eta hori, ba bueno, ba Osakidetzako pertsonekin hori batere inbiar da, ezta? Politika koki bai, baina baita ere profesionalki beraiekin berbetan eta horretarako baita be, ba bueno, ontxe bertan dagozen liskar guztiak ba konpondu egin behar dira elkarrizketaren bidez eta bere abotza entzun da, ezta? Ta gure hezkuntza sailan ere gauza asko aldatu egin behar dira. Agerian dakagu Pisako azterketak ikusita, ba gure ikasleak dituzten emaitzak ba geroz eta txarragoa direla eta ora azterketa sakon bat egin behar dugu ta horren arabera gure sistema, batez be sistema publikoa ere eraldatu egin behar dugu. Bon, hor importantiena da Euskadi, ba bueno, inbertsiotarako
dirua dakala, eta hori posible dala, eta agerian dago fiskalki diru gehiago sartzeko modua dakagula, eta hori oso importantia da, batezbe gure ekonomia, gure enplegua, gure egoeria, ona dala demostratzen dalako. Eta Osasun sailean gertatutakoa konpontzeko eta hobetzeko zer egingo leuke Alderdi Sozialistak, ze orain dela egun batzuk ametizik pasau ziren Pei Otxandiano eta Imanol Pradalesek esaten eban entzuketa fase baten dauela eta proposamen zehatzak martxan jarriko da bezala eta Pei Otxandianok esaten eban beren bereki kontratazio politiketan aldatu behar dela Osakidetza bera. PSek zer dino? Bueno, alde batetik orain entzuketa momentu batean egotia, sail hori kudeatzen desunean, akaso apurtxu bat berandu, ez da? Baina, eta beste alde batetik kontratazio arloan gauzak egin leik ez, baina horrez dago gakoa, ez da? Sistema osoan dago gakoa, eta nik guk esaten deuna da alde batetik, eta batez be, erronka demografikoa ikusitza, bai, alde batetik urgentena dena konpontu egin behar da, alde batetik pertsonal gehiago kontratatu egin behar da, dudarik gabe, eta lehenengo arreta hori ere konpontu egin behar da, dakagun arazoak konpontu egin behar diralako, baina arata gehiago uste dugu, eta guk oindala 15 egun proposamen bat egin genduan, Gizakidetza deitzen dugun proposamen bat, geroz eta urtia pasata, geroz eta jende nagusiago dago, kroniko gehiago dakagula, eta hor gure sistemen batuketa bat egon behar da. Alde batetik, guk esaten dugun modelo de cuidados hori, eta gure osasun sistema hori batu egin behar dira, sistema oso potolo handi bat sortzeko. Batez be, hor, konfluentzi bat badagoela. Eta gure egoera demografikoa ikusitza gure sistema sendotu egin behar da. Eta konpondu eta eraldatu egin behar da. Batez be, arreta ez bakarrikan ambulategitan egiteko, baizik eta gure nagusisei eta kronikuei ere bere etxietan emoteko. Horri, ez bakarrik buelta bat emoteko edo pentsakada bat emoteko entzun behar da dira profesionali. Ez, ja, martxan jarri behar gara eta eraldaketa hori lortu egin behar dugu. Hemendik epe urte batzuetara, epe batetara, gure bi sistema horiek batu egin behar dira eta hori da gure proposamenik handiena. Baserritarren protestak ulertzen dozuzala, aitutan dozuzala esaten zandun pasaan astean. Bruselan, Madrilen edo Gasteizen, orain arte egin ez danetik zer egin beharko litzateke krisilarrian dagoan Euskadiko lehen sektorea hobetuteko? Bai, nik ederki asko ulertzen dut, batez be, nire familian baserritarrak ere badago zelako, ez da? Eta nik nekazaritzan lan egin dotalako eta pilo bat ulertzen dut beraien egoeria, ez da? Espainian dagagun lege bat eta erraminta bat, ustez, berme guztixakin martxan jartzeko edo aplikatzeko aukeria dagagu, lei de kadena alimentaria deitzen degun lege horri, ez da? Bueno, nik ustez aukeria dakagula geroz eta instituzio gehiagoren elkarlanaren bitartez hori posible egitea eta lege hori guztiz aplikatzia. Ez da nik ulertzen diet askotan administratiboki eta bere produktuak aurrera eramateko behar dituzten erramintak eta erraminta administratiboak eta baita ere erabiltzen dituzten produktuak akaso gehiegiz legeatuta dagozela eta beraiei ere erraztu egin behar zaiela lana. Nik uste eta administratiboki laguntza bat ere behar dutela, batez ere tramite guzti horiei eta legeari eusteko behar dituzten erramintak erraztu egin behar zaiela. Uste momentu egokian gaudela beraiekin esertzeko, beraiekin berbaiteko eta behar dituzten erraminta horiek osatzeko eta martxan jartzeko. Orain dela aste batzuk esan zendun Espainian, eredu federal bat sortzeko, konstituzioa aldatu beharko litzatekeela eta aldaketa hori egiteko ausardia behar dela. Eredu federal horrek zertan aldatuko leuke zeure eretxian momentu honetan dagoan autonomia erkidegoen antolakuntzea? Nik uste aldaketia importantia izango litzatekeela, batez be, autonomi erkidego batzuei aukeria ematen zaielako autonomi gehiago eukiteko, ez da? Eta bere erramintak eukiteko Euskadin, akaso, etzen hain nabaria izango, batez be, ontxe bertan, 100 eurotik 96 kudeatzen ditugulako, eta hori autonomi izugarria da. Akaso,
Europan ez dugu alako autonomia duen erregio inun bat aurkituko, ez da? Euskadin dakagun kudeatzeko gaitasuna eta erabakitzeko eskubidea arlo guztietan, eta hori da, benetazko erabakitzeko eskubidea, ba, osasun zailan, eskuntza zailan eta inbesta gozetan erabakitzeko eskubidea eta kudeatzeko eskubidea eukitia, ba, oso ondia da, baina uste, eredu federal hortan, geroz eta zentralizazio gitxio eta autonomia erkidegoen ba, papera indartzen dela. Gure proposamena hor dago aspalditik, baina bueno, gero hori kongresura eraman da eta ponentzia ba, osatuta ba, alderdi nazionalistek batez ba, uko egin zioten ba, debate horri, ez da? Eta bueno, nire harritzen nau, baina hori hor maiganean dago batez be, adibidez, Kataluniako auzia ba, konpontzeko eta superatzeko, ba, bueno, erramintak dira. Gure ustez, ontxe bertan Euskadin dakagun, ba, da autonomia, eta ba, hori, ba, gure gaietan erabakitzeko eskubidea, ba, oso handia dela, eta ba, gure aspirazioa da, beste autonomia erkidego batzuk, ba, gaitasun beraukitia. Mm-hmm. Pare bat galdera geratzen jakuz, labur erantzute askertuko neuzkizu, denborea badoalako, estatutua beteta autogobernu barri baterako bidea, proposatzen eban, estudio honetan, Imanol Pradalesek orain dela egun gitxi, bide horretan, PS Euskadiko Ezkerra, bidaide izango da? Ja, eske, bide horretan beti ongera, eta beraie pasatako legealdi izan, EH Bildurekin joan ziren erabakitzeko eskubidea maiganean jarri zutelako, orduan, ba, bueno, hipokresi gitxiago eta konkrezio gehiago, ez da? Ba, gure estatutua berrizteko aukeria baldin badagu eta ba, horren inguruan ba, adostasun zabal bat baldin badakagu ontxe bertan, hori Holandalako nik eskatuko nioke EAJ-ari EH Bildurekin gero eskuatia eta gurekin joatia eta gehiengo oso hori ikusitza, ba, bueno, ba, autonomi estatutu hori berriztia, baina estatutu, autonomi estatutua estatutua ezberba egiten behar dugu hori, hortaz berbain behar dugu, eta ez estatus berri baten inguruan. Horretarako EH Bildu dago, erabaki beharko dute, gurekin edo EH Bildurekin joaten diran. Alderdi Popularrak, ustez, Juntzegaz, Puigdemonten indultoa negozia hueban, hori aitzera emonei deutze, Núñez Feijok berak, 14 komunikabideri, azte goien honetan izandako off the record baten. Adirazpen horrek, Galiziako eta Euskadiko hauteskundetan eragina eukileikela uste dozu? Ba, seguraski baietz, hori agerian lagatzen daben gauza bakarra Alderdi Popularren hipokresia utza da, ezta? Beraiek seguru asko Puigdemontekin eta Junsekin berba egin dabez, eta aukeria baldin badakate gobernura ailegatzeko berain botuekin bere egingo dute, ezta? Baina, bueno, ba, beren politika eta beren diskurtsoa izan dala. Eta, bueno, hipokresia, ba, bere nortasun agirian daukate, ez da? Ba, bueno, nik uste dut, ez dala izan hankasartze bat, baizik, eta Junsek akaso dakan dokumentazioaren arabera, erdera esaten da moduan, boladura kontrolada bat martxan jarri dutela. Baina, bueno, eragina eukiko dau, logikoki, berriro ere Alderdi Popularrak gezurretan ibili dalako. Ba, beratzitarako lau minutu baino ez, eukingo dugu denborea, gehiago berba egiteko, Eneko Anduezagaz, PS Euskadiko Ezkerrako idazkari nagusia eta lehendakari gaia. Ezkerrik asko gaur gurean egotearren eta hurrengora arte. Zuei, egunon.